labur egingo dugu, saiatuko gara behintzat, luzatu egin baita ekitaldia, eta laburtzeneko aukera paregabea da beti ondo irakurtzea, ez daukaguna, horrela ez dugu aukerarik izango entretenitzeko. Beraz, Berme Batzordeko kideek hitzartuk egindako prozesuaren inguruan honako hau adierazi nahi dugu. Ekimenak zentsu demokratiko sakona izan du eta egindako bidea gardena izan da baita ere. Horrela, kontu ekonomikoen berri eman da eta baita ibilbide osoan emandako urratsena ere. Horretarako, eskura izan dituen baliabide guztiak erabili ditu eta irudimena erabiliz bereziak sortu ere bai. Prozesu parte hartzaileak hautatutako metodologiaren kariaz, eztabaidarako eremu anitzak ahalbidetu dituela emaitzak baldintzatu gabe. Izan ere, herritarren zinpeko epaimahaiaren teknika erabili izanak adierazten du eztabaida eta kontsulta herritar orori zabaldu nahi izan dela. Prozesuak uztartu egin dituela 3 ezagutza: herritarra, militantea eta aditua. Horiek bilbatzeak askotariko ahotsak izatea bermatu du eta aldi berean eztabaida txikienetatik handienetara bideratzea lortu du beti ere parte hartzearen aria jarraituz. Nabarmengarria dela bereziki parte hartzaile ororen lana, denbora eta ekarpenak. Beraiek izan baitira prozesuaren funtsezko ardatz. 5. planak Europak ezarritako metodologiaren, step by steparen, pausoz pausoaren irizpideak jarraitu duela. Araudiak aurreikusitako edukiak jaso dituela eta oro bat azpiegituren azterketa ekonomiko eta tekniko errealista egin duela. Hitzartuk emandako hitza bete duela eta hasieran ezarritako helburuak egoki erantzun ere bai. Hau da, hondakinen kudeak eta jasangarriaren inguruan eztabaida publikoa sortzea eta neurri politiko egokienen inguruan hausnarketa kolektiboa egitea. Horiek guztia kontuan hartuta Batzar Nagusietako presidenteari, talde politikoei eta diputatu nagusiari eskatzen diegu hitzartu gizarte ekimenak ordezkaritzarekin bil daitezela, landutako prozesu eta emaitzak aztertu ditzatela eta elkarlanerako lerroak ireki ditzatela hondakinen kudeaketa jasangarria eta osasuntsua lortzeko helburuarekin adostasun sozial zabal batean oinarrituta. Da, Donostian, abuztuaren 5ean adostutakoa Berme kideen, batzorkideen artean. Hau da erabaki duguna eta orain. Ipuin zahar batek eta zilegi izango zait, iradazle naizen ez, ipuin baten ekomenak hastia. Ipuin zahar batek dio, aspaldi hartan, desiatzeak zerbaitiako baliozun garaietan, hau gertatu zen. Alegia ipuinaren arabera, desiatzia eta gero desi hori betetzia aspaldiko kontua da. Urte luzeetan, mende luzeetan, desiatutakoa ez da bete. Gaur hemen gaudela eta entzunako hitz ederrak, nire ustez, alde guztietik, bai alde teknikotik eta bai gero alde filosofikotik. Entzundakoak eta noski pentsatzen dugu edo nahi dugu desiraren desira bat. Benetan kutsa aipatu da, kutsa magiko honek, hori halako mezu demokratikoa, daraman kutsa honek, lortzia bidia, esango nuke laberintuan ia iristen den boterea dagoen gunera. Josebak aipatu du eta bukatzeko hori adierazi nahi dut. Alde batea berdinak diela lehengo garaiak eta oraingoak eta lehen boteria alako dorre batean zeon bezala. Gaur egun beste nunbaiteko dorre batean dagoela. Baina lehen dorrea esango nuke ikusgai zegoen, ez? Beldurra milion, baina badenekin antzeola aurrean, ez? Gaur egun gertazena laberinto baten atzian dagoela, baldin badago, nahi lehiz baina usartu araño, ez? Hori ikusi izan oso garbi, nuklear indarraren inguruko eztabaidetan,
eta ikusi izan nola horri buruzko egira iristeko, eta baina esango dut, laberintoan sartu bertan da laberinto hori izan sigloak. Pensadezak zuen, siglen ugaritasuna oso lotuta dagoela plastikoaren ugaritasunarekin. Gero eta sigloak gehiago dago, eta autoritatea eta boterea eta zilegitasuna badirudi edatorrela batien esango dute, KMP, ez dakizei, pero dena da siglak, da zoz impersonala, abstraktoa, eta agian batzutan irudipena da, ezagizu horren bukaera, laberintoren bukaeran azkinean ezagore inor, auskalo dagoela lako makina izugarri bat, ez dana zertzen duna. Beraz, desira honekin batera eta berme taldekoa izan nahi zen, ez benetan iruditzen zait gaurko urtea, aurtengo urte hau, bukatzeko modurik onenean gertatu gehala hori da, aspaldi ikusi ezen bezalako ekintza demokratiko baten lekuko izan garela, eta alde horretatik benetan oso pozgarria iruditzen zait, hemen egotea, linan egotea, bermetaleko egotea, eta zuenoke egotea. Eskerrik.